Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, Señoreok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erroke jauna. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea irrean areko gizonei. Ainondieta zetudurako, gorazu, berinkatuazu, gorespen zuri, auspezatu, eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztiaruna. Jauna, sobebaka Jesu Kristo. Jainko jauna, jainkoaren etor, aikaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna, zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure bila. Aitaren eskuinaldean jarri izan dezu, erroki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik errokoikoa Jesu Kristo, Espiritu Santu horrekin, jainko aitaren anetan, amen. Egin dezagun otoitz, jainko ahal guztidur beti erekoa. Haunditu gugan, sinismena, esperantza eta maitasuna. Eta zure promesak iristeko, egizu maitaritza gura zure helburuak. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Exodo liburutik, honelako zola jauna, ez egina gozari, ez zapalketari, ez nahigari, zuek ere Egiptoko lurrean arroz izanak naizerate. Ez egin katerik, ez alarmari, ez umezuntzari,
bereizteko zein ziren inportantenak, zer nolako garrantzia zuten arau bakoitzak haientzako oso zaila zen. Arau guztiak modu berdinak tratatzen zituzten, eskuak garbitzea, edo larun bat kunplitzea, edo jatorriko maitatzea haientzako gauza berdina zen. Ez zuten bereizten batzuk besteak baino askoz ere inportanteagoak zirenik. Horregatik, bere ustez Jesusi oso aterazailea jarri zion legegizonarek. Eta azpigeriaz, nola egiten zuten Jesus ridikuloan utzi, edo zer esanik ez zekiela utzi, edo kontraesanik baten harrapatu. Baina Jesusen aginduria askoz ere handiagoa zen, eta horako galdera bat behar izango esan dezake hasi, galderarik errexena bezala hartzen zuela Jesusek, eta bapatean erantzun zion Jesusek argi eta garbi bere evangelio gaiak horretzi zuen ikusten dugu erantzunetan zein legeko aginduri nagusiena. Eta berak erantzun zion, maite ezazu jauna zure jatorrikoa bihotz-bihotzez, gogo-gogoz, adine osoz. Eta bigarrena haren parekoa da, nola esaten die. Maite ezazu lagundukoa zure burua bezala. Bi agindu horietan gure oinarri lege osoak eta profetek. Jatorrikoa maitatzea eta lagundukoa maitatzea. Horixe da agindurik printzipalena. Gainera bi maitasun hauek esan dezake oso lotura daudela beren artean. Jatorrikoa maitatzea ez da posible, esaten digu Jesusek, ez badegu lagundukoa maitatzen. Nola maitatuko dugu ikusten ez dugu jatorrikoa, ikusten dugu lagundukoa maitatzen ez badegu. Horixe da Jesusek ulertzera edo pentsatzera ematen diguna. Eta aldiz, lagundukoa maitatuz, aiatuko gara beti jatorrikoa maitatzea. Bi maitasun horiek eta biren artean nolako lotura estua baitute. Eskatzen dugu da Jesus ikun ere etendu ezagura berak erakutsi nahi izan dituen errealitate hau. Zein da aginduri nagusiena eta gainera agindu hau publikuz gaineko guztiak ere publitzen ditugula. Sinisten dut jatorriko eta guztidun zeru lurren egilea. Sinisten dut haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Birjinarekin jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean egizatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jaungoiko ital guztiaren eskuinaldean jarritik dagoena. Handik biziak eta hilek epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eska dezagun, Aita Santuaren alde, Frantzisko gure Aita Santuaren alde. Hangoikoak eman dezizkion indarra eta argia. Eska dezaiogun jaunari. Eta mundu osoan daukagun pandemia hau lehenbaien gainditu eta bukatu dadin. Eska dezaiogun jaunari.
Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean eliza osoaren oparia jangoikori eskaintzerakoan. Begira jauna, ekarri dizkizugun eskaintza hauei, guk zure zerbitzariok egiten dugun hau, zuretzat goresgarri izan dadin Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Santu jangoikoa guztidu betiereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Berak gure artean jaioz, gizon emakume berri egin gaitu. Gurutzean hilez, gure pekatuak ezereztu ditu. Hilen artetik piztuz, betiko bizi eman digu. Eta zugana igoz, aita guzti santu, zeruko ateak zabaldu dizkigu. Horregatik aingeru eta santuekin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzarre hau. Kanta dezagun aigeruekin, zeruko kanta ederena, santua, santu, santua zera, jaungoiko gure jaun horrena. Santu egizkizu bada, ogitardo hauek zu espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin karizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztiok ontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire odolari. Hau da sinismenaren misterioa, undian doaregatzea, zure
eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, ondarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eziki Genevieve Kastet eta hildako guztiak harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkidu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doan suarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semiaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko dezaigaldela. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren diototza, zuk ezerrezu pekatua, Ona hemen Jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna,
egin dezagun otoitz. Zure sakramentuok jauna, egin dezatela gugan, beroidik adierazten dutena. Orain irudipean egiten deguna gero egiaz eta osorik dezagun, Jesu Kristo gure jaunaren bitatez. Datorren igandean santu guzin eguna izango da. Galdez eta bezan egin ezela 10 izango dugu. Jauna zuekin, bedikak zaitzatela, jainako guzialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren